Musika talde bat aukeratutekotan, aukeratuko nauke Jose Repiau, akordetanaz 12-13 urtegaz entzun hauela lehengoz euren abestitariko bat, eta hortik aurrera esango nauke hasi nintzela sakonduten ritmo lentoagoatan eta karibeño tropikalagoatan. Disko bat aukeratutea benetan oso gatsa da, aukeratuako nauke ez dakit zenbet, baina bat aukeratu behar dudanez, bat aukeratuko dut eta esango dut Bob Marley and the Wailersen Legend rekopilatorioa. Akordanaz, hainbet eta hainbet buelta emon gauntzezala disko horreri, gizi gendu zela abesti bakotzeko detaile guzti. Kantu bategaz pastaina eta bardine. Kasi estilo bakotzetik esan alko nauntzun bat edo gehiago, baina ez dakit. Bat esatekotan esango dotzut Benito Lertxundin Matalaz. Euskal kantugintza klasiko horretatik bera da gehien gustau bizinatan abeslari betidanik eta Matalaz abestie asko guztien. Betidanik edekarri dozte Jose Repiau bere azken diskoan erabili zauen bizitza triste eta ederra, pentsetan dut abesti horretan edo abesti horrek dekon karga melankolikoa edo sakontasune oso handi edala eta bai Jose Repiau eta bai Inigo Muguruzak nigan eukin dauden influentzi horretan esaldi horrek asko ikutu nau. Niretzako influentzerik handiena beti zinde Inigo Muguruza, bai baju jole moduen Jose Repiauen eta kortatun, baina batez sortzaile moduen edo kompositore moduen. Berak beti eukin dau musika egiteko modu oso personal bat, denporeagaz nire moduen hartu dodana eta nire komposizioatan eta nire sorkuntza abestietan nik uste dut ezetan nahuenak badakiela argita garbideko dela kutsu hori ondo sartuta. Musika gehien baten streaming bidez entzuten dut, mobiletik, kotxean eta azken baten komodoago dalako. Baina viniloak entzutea asko gustatzen eta naizte viniloak erosterako orduen nahiko berezitsuena zen eta esango nauke reggae edo mundu horretatik kanpoko deko da zen viniloak 2 edo 3 baino gehiago estirela izin. Arratian segaz hasi ginenetik 2 edo 3 bider jo dugu Gernikako Astran eta han emondozkuen harrera beti zinde akojonantea eta oso ondo hartu gaitue, gube superposik egon gara, hasi que hori esango Gernikeko Astra. Egi esan, niri gustetan jataz asko leku txikerrak edo areto txikerrak, abortxu bet sentiduteko taldean hurbiltasun hori. Baina esan behar badot areto bat, esango dut Bilboko Kafea Antzokia hainbeste jentek esan da moduen. Hasi nazenean memori egiten aber zein izin odan kontzertu hori, etorri jata segiduen Madrilen Rock in Rio festivalean ikusi nahuenean Rage Against the Machine eta kontzertu horretik urten hauen, flipadísimo. Hau seguru nire diru egaz erosi nauen edo ez, baina akorduen dekodan niretzako edo nire gustu egaitik edo dana alako egaitik eukin hauen lehenengo diskoa izin zala neu gorriaken Salamagur. Hau nahiko fasile da, zehoin dela gitxi erosi dut, Donostiko Agoteak taldean diskoa da hau. Gernikeko Rudelari egunean konzidu gindun Beña Ranks eta bere taldeagaz, eta guk Astran eta eurek beste taberna baten jo zaurien, eta opari moduen txerantza euren diskoa egan.